Inkontzientia lantzia da, don baliabide garrantzitsuna edo gure egin behar nausinetako bat, eta hortako bide ezberdinak proposatu izan dut. Mino bado detaile bat, oan aipatu nahi nukena, eta zein da, gu gorputz bat ingaudela. Energiaga, mino gorputz fisiko bat ingaude, eta gorputz fisiko horrek bere beharrak ju, eta beharroiri ez baiozu kaso egiten, ondoriok egiko jozu, eta beharroiri kaso egiten baiozu, ondoriok egiko jozu. Zure bizitza, zure erabakia da. Zein da proposamena? Kirolain. Zein da proposamena? Zaindu zure elikadura, bai ze jatentzun, bai ze kombinatzen zun, bai ze kantidade, bai nola kuzinatzen zun, bai non zauden jatentzun bitartin, bai juzu, gauzak. Badaude gauzakin genitzazkenak. Zer da hobeda, ayurveda, hobeda, makrobiotikoa hobeda? Zutik jarri, kinesiologia erabili eta galdetu zutzan momentu hortan zer den egokiagoa, zure beharrak asetzeko edo zu elikatzeko, ze kontu neuki zu jatentzun hortan bihurtuko zala. Ta kontu neuki baitare jatentzun hori zure esteta haietzen denin 100.000 neurone inguru juzula hor. Zure estiak zikina aldin badaude, zure animo egoera ez da oso ona izango, zaindu elikadura.